Eskerrik asko da, hor txiki bat, amaitu horretik. Datorren domekan, kafe antzokian batu izango gara danok, emoitzak, ezagutzeko, alkarreri injarrak emoteko, eta han be, bildu gaitezen. Eskerrik asko, dan hori, jarraitu, 5 egun falta die, baina 5. egune pasata be, egun asko izango gauz aurretik, danon artien injar eiteko. Maiatzen 22 bildu gaitezen. Edurne, Marisa eta Margari zantzolariak, edurri mesedez. Horri barriro. Da erakutsi zuen ingerra. Gero txalaparta. Euskal Herria askatuta!